Ni nator drama zientifiko bati buruz hitz egitera. Drama zientifiko hau izan zen, gertatu zen 40 urtetan zehar, eta hasi zen 1880an. Orduan joan zen Christian Bohr da drama honetako lehen pertsonaia, joan zen Alemaniara. Hau da, Christian Bohr. Eta joan zen oxigeno garraio ikastera. Berak jakin nahi zuen oxigenoa nola pasatzen den biriketako albeoloetatik odolera eta gero odoletik zeluletara. Han egon zen ikasten Carl Ludwig, fisiologo handiarekin, eta hango ikerketak egin ostean Danimarkara itzuli zen, bera Danimarkarra zelako. Berak egin zituen neurketa garrantzitsuak, oxigeno tentsioaren neurketak, bai biriketako albeoletako airean, bai eta biriketako kapilareetako odolean. Eta neurketa horietatik ondorioztatu zuen, birikak funtzionatzen duela guruin bat bezala. Hau da, oxigenoa modu aktiboan garraiatzen dela. Hori da, berak ateratako lehenengo ondorioa. Drama honen lehen ekitaldia, 1887an bukatu zen, eta orduan hasi zen bigarren ekitaldia. Bigarren ekitaldi honetan agertu zen bigarren pertsonaia, bigarren protagonista. Bigarren protagonista hau August Krogh zen. August Krogh zen, bera hasi zen lanean ikasle gisa Christian Bohrrekin. Oso trebea zen, oso zientzialari ona eta teknikoki gainera aparta. Oso ahalmen handia zuen aparatu berriak diseinatzeko eta teknika berriak asmatzeko. Berak asmatu zuen mikrotonometro izeneko aparatu bat, eta horri esker oso neurketa zehatzak egin ahal izan zituen, lehen esan dudan bezala, bai albeolotako airean, bai eta kapilareetako odolean. Euren arteko harremana segurazki garai hartan oso ona izan zen. Elkarrekin lan egin zuten, neurketa importanteak egin zituzten, eta lan horren emaitzetako bat, emaitza nagusia segurazki, artikulu hau izan zen. Artikulu honetan deskribatzen dute Bohr efektua izenarekin ezagutzen dugun gertakari fisiologiko bat. Hemen duzue, Bohr efektu honen adierazlearen grafika importanteena. Hau argitaratu zen 1905an, eta geroztik fisiologiako liburu askotan agertu da. Bohr efektuari esker errazten da oxigeno garraioa. Zer esan nahi du honek? Honek esan nahi duena da, CO2 odolean sartzen denean, hemoglobinaren oxigenoarekiko kidetasuna edo afinitatea beheratu egiten dela. Eta horren ondorioz, odola zeluletara heltzen denean, zeluleetatik irteten den eta odolera pasatzen den CO2ak sortzen du CO2-ren kontzentrazioaren igoera odolean, eta horri esker errazago askatzen da oxigenoa hemoglobinatik, eta errazago pasatzen da oxigeno hori zeluletara. Beraz, urte hauetan zehar, oso lan emankorra egin zuten biren artean. 1905an bukatzen da bigarren ekitaldi hau, eta hasten da hirugarrena. Eta hirugarren honetan, hirugarren pertsonai bat sartzen da, hartzen du parte drama honetan. Hirugarren pertsonai hau da emakume hau, hemen ikusten duzuen emakume hau, hau Mari Jorgensen zen, horrelako izen hori zeukan, eta hau sartu zen laborategian eta eskondu zen August Kroghekin. Eta hortik aurrera hasi ziren elkarrekin lanean. Biak ziren langile finak, hau sendagilea zen, medikoa zen, eta oso langile ona laborategian. Hauek nola garatuak zeuskaten teknika berriak eta mikrotonometroa zeukaten, errepikatu nahi izan zituzten lehenago Bohrrek egindako neurketak. Eta alaxe egin zuten, errepikatu zituzten. Zer gertatu zen? Ez zutela lortu emaitzak errepikatzea. Lehenago lortutako emaitzak errepikatzea. Eta aurkitu zuten, hain zuzen ere, Bohrren hipotesia gezurra zela,
eta oxigenoa etzala modu aktiboan garraiatzen, baizik eta barreiatzi hutsa zela, modu pasiboan garraiatzen zela. Nik pentsatzen dut, eta horren inguruan espekulazio asko egon dira, alde batetik August eta Marie Krog, eta beste alde batetik Christian Borren artean, orduan harremanak segurezki gaiztotzen hasi zirela. Jarrera kontrajarriak zeuskatelako eta zirelako ados ipini. Lehen esan dudan bezala, 1905 hasten da hirugarren ekitaldi hau, eta 1909 Borrek, Christian Borrek, hor goian duzue izena, artikulu hau atera zuen. Ez dakit fijatu zareten aurrekoa, lehen jarri dudana alemanez idatzita zegoen. Hau ere alemanez idatzita dago. Borrek nahiago zuen alemana artikuluetarako ingelesa baino. Artikulu honetan, artikulu hau berrikustatze bada, berrikustapen bat. Bere bizitza osoko esperimentuak bildu zituen, datu guztiak bildu zituen, eta berak berretzi zuen artikulu honetan lehenago lortutako emaitza edo ondorioa. Birikak guruin bat bezala funtzionatzen duela eta oxigenoa modu aktiboan garraiatzen dela. August eta Marie Krogen erantzunak hurrengo urtean heldu zen. Eta heldu zen artikulu sorta batekin. Hauek guztiak bidali zituzten, hau da lehen artikulua, bigarrena, hirugarrena, laugarrena, ez dut nahi zuek irakurtzea, noski, hau ez dut ipintzen zuek irakurtzeko. Bosgarrena, seigarrena eta zazpigarren artikulua. Zazpi artikulutan oso ondo idatzita, oso argi idatzita, frogatu zuten, edo hobeto esan, ezeztatu zuten Borren hipotesia. Artikulu hauek, zazpi deabru txikiak izenarekin izan dira ezagunak geroztik fisiologiaren historiak. Krogek eurek eman ziotelako izen hori. Eta esan bezala, hauek balio izan dute, balio izan zuten bere garaian, Borren hipotesia gezurtatzeko, eta geroztik ez da inolako zalantzarik egon oxigenoa modu pasiboan garraiatzen dela, barreiatzen pasatzen dela airetik odolera, eta gero odoletik zeluletara. Hemen bukatzen dira, hobeto esan, aipatutako 3 ekitaldi hauek, dramaren 3 ekitaldi hauek. Baina historia honek baditu 2 epilogo, edo nahiago baldin badugu epilogo bat. August Krogek 1915 tesia irakurri zuen, bere tesia irakurri zuen, doktore tesia. Eta tesia horretan frogatu zuen, edo hobeto esan, deskribatu zuen, nola gertatzen den hainbeste arazo ematen zituen, lehenago ematen zituen, oxigenoaren barreiatzearen kontu horrek. Zer zen gauzak hainbeste zailtzen zituena? Arrazoia oso simplea zen, baina jakina aurkitu behar zen. Hemen ikusten da, hauek dira Krogen jatorrizko marrazkiak. Hemen ikusten da, egoera fisiologiko desberdinetan eta aktibitatearen arabera nola aldatzen den kapilaren dentsitatea muskuluetan. Eta honek zer esan nahi du? Honek esan nahi du behar metabolikoak handiak direnean, kapilaren dentsitatea areagotu egiten dela, handitu egiten dela, eta horri esker barreiatzea erraztu egiten dela. Hori zen, hain zuzen ere, atzean, misterio honen atzean, zegoen mekanismoa. 5 urte geroago, 1920, hor ikusten da nola hasten diren kapilareak beharrezkoa denean, hemen ez dago kapilarerik, hemen hasten da hasten, luzatu egiten da, eta askoz ere gehiago luzatzen da. Honi esker, Krogi eman zioten Nobel saria, 1920. Bor, egon zen 3 urtetan, edo 3 aldiz, proposatua Nobel sarirako, eta ez zioten eman. Hau da, lehenengo epilogoa, edo Krogen epilogoa, baina bada Borren epilogoa ere. Bor,
7. deabru txikia argitaratu eta 2 hilabete geroago hil zelako. Otsaileko 1910ko otsaileko 3 aurkitu zuten hilik bere bulegoan. Aurreko gaua berandu arte gelditu zen lanean. Eta hemen bada beste kontu bitxi bat aipatzea merezi duena. Hemen dago atzo Klarak atera zuen argazkia familiarekin. Hau gogoratzen baldin baduzue, hau da Niels Bohr. Aurreko egunean, heriotzaren aurreko egunean, Niels itzuli zen kotix batetik, nola da, baserri batetik, ara bere aitak bidalia zuelako tesia bukaz esan, bere doktore tesia behingoz bukaz esan. Itzuli zen iparraldetik eta itzuli zen tesia besapean zekarrela. Hurrengo urtean, berak irakurri zuen tesia, eta geroko historia uste dut denek ederki ezagutzen duzuela. Moraleja, 7 deabru txikiak artikulu sorta hau, zientziaren izaeraren eta balioen erakusgarri aparta izan zen. Mila esker.